tiranoak agendoz aurrean dute aberria. Gorpu txikia erdian ukabilak gorado ez du mendu sententzia. Askatasuna izea naiz eta sekula benaiziko. Hilabete pasa behar izan dute Israelgo gobernuak eta Hamasek Katarren bitartekaritzarekin menia bat adosteko goizaldean heldu da erabakia eta arekin batera akordioari buruzko xehetasunak. 4 egun iraungo du meniak eta tarte horretan Tel Avivek eten egingo ditu operazio militar guztiak, baita ibilgailu militarren mugimenduak ere. Gaza hegoaldeko aire eremua etengabe zeharkatzen duten dronek ere geldituko dituzte. Bitarte horretan aldi berean Israelgo gobernuak aske utziko ditu preso dauden 150 emakume eta adingabe palestinar eta trukean milizia palestinarrek joan den urriaren 7an baitutako 50 israeldar askatuko dituzte. Horrez gain meniak irauten duen artean giza laguntzarako hainbat ibilgailu sartu ahal izango dira zerrendara. Israelgo espetxeetan 10.000 palestinar inguru daude preso gaur egun, horietatik 5.200 inguru zeuden atxilo urriaren 7a baino lehen, geroztik beste 3.000 pertsona atzilotu dituzte Zisjordanian eta Jerusalem ekialdean egindako sarekadetan, horietatik 155 inguru adingabeak dira eta 37 kazetariak, tartean badira atxilotze administratibopean daudenak ere. 2.200 inguru, hau da euren aurkako karguen berri izan gabe, preso daudenak horien atxiloaldia nahi beste luza dezake. Gainera Israelgo armadak haien aurkako salaketak zeintzuk diren zehaztu gabe. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazineko lehen atalari ekiteko unea. Gaurko honetan Israelek eta Hamasek adostutako su-etena hizpideari. Gurean berriz Euskal armamentu enpresek Palestinarren genozidioan duten inplikazioa salatu dute. Zehazki, Kakitza talde antimilitaristako kideek elkarretaratzea egin dute ITP Aerok Barakaldon duen lantegiaren aurrean Euskal arma enpresek Palestinako herriaren genozidioan duten inplikazioa salatzeko. Kakitzatek gaitzetzi du, gero eta inplikazio instituzional handiagoa dagoela Euskal Autonomia Erkidegoko armamentu enpresekin, osasunean, pentsioetan, berdintasun politiketan, gizarte prestazioetan edo etxebizitza duina lortzeko laguntzetan egindako murrizketen aurrean. Gaineratu dute, instituzioek gero eta babes handiagoa ematen diotela industria militarrari eta horren erakusgarri dela Eusko Jaurlaritzak aurrekontuen bidez 100 milioiko diru laguntza ematen diola Euskal Gerraren industriari. Koordinadora antimilitaristak aipatu dituen Defentsa Ministerio Espainiarraren datuen arabera, 101 Euskal
euskal enpresek egiten dutela lan armagintzan. Zehazkin, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 750 milioi euro fakturatzen dira urtero, eta horrek estatuko 3. autonomia erkidego bihurtzen du Madrilen eta Andaluziaren atzetik soilik. Hori guztia dela eta industria militarra industria zibil bihurtzeko eta heriotza, mina eta sufrimendua sortuko duen arma industrian aurrekontu publikoaren bidez finantzatzari usteko beharra planteatu du taldeak. Gauzak horrela nazioartean bada besterik hauteskundeen bezperan ez da erraza asmatzea nor izango den Herberetarako hurrengo gobernu burua. Han ohikoa da gutxienez 10 alderdik ordezkaritza lortzea, ordezkarien ganberan eta gaur egitekoak diren bozak ez dira salbuespen izango. Europako Parlamenturik aldakorrenetakoa da eta azken urteetan protagonista izan diren zenbait lider politiko ez dira aurkeztuko. Gauza bakarra da ziurra Herbereek lehen ministro berria izango dutela. Izan ere, Mark Rutte liberalak kargu horretan denbora gehien pasatu duenak, politika utziko duela jakinarazi zuen pasaden uztailean koalizio gobernua apurtu zenean. Ruttek 13 urte egin ditu agintean Europako Batasunean, Hungariako lehen ministro Viktor Orbanek soilik zeramatzan hark baino urte gehiago. Egungo Herberetako gobernu burua 4 koalizioren buru izan da, eta 3 eman du dimisio agintaldia amaitu aurretik. Kasurako, azken gobernuak 2 urte iraundu koaliziokideek migrazioaren aferan izan zituzten desadostasunengatik apurtu zen. Orain ere, hori da bozak baldintzatuko dituen gai nagusietako bat. Osasun sistemako okerrera egin du, inflazioaren ondorioz biztanleen erosteko ahalmena apaldu eginda eta egoera horretan batek baino gehiagok diote migratzaileei ematen zaizkien laguntzetan egin behar direla murrizketa. Kanpainan garrantzitsuak izan diren beste 3 gai dira trantsizio ekologikoarena, etxebizitza faltarena eta ustelkeriarena. Politikarien gaineko konfiantza hutsaren hurrengoa da. Horren erakusle, inkesten arabera hautesleen erdiek ez dute bozkatuko, 2021 batean bozkatu zuten aukera beraren alde. Eta hauteskundeen ondoren ez gabiltzala Pedro Sánchezen gobernua dagoeneko osatua dago, atzo bertan hartu baitzuten ministro berriek haien karguak ikusi. Bestaldetik Espainiako Kongresuko legelariei iruditzen zaie PSOEk azaroaren 13an erregistatutako amnistia legearen testuak ez duela akatsik erne. Nos daremos cuenta y los ciudadanos españoles se darán cuenta
de que esta ley es imprescindible para que consigamos en España tener una convivencia política normalizada. Honekin Espainiako gorteen hauteskundeen bueltako ondorenak aipatuta, Ipar Euskal Herrira goaz izan ere abeltzainak erdigunean jarrita haien egoera asko okertu da behien gaixotasunak medio udane arbeo. Behien sektorea une zaila ari da bizitzen. Duela hilabete batzuk gaixotasun hemorragiko epizotiko agertu zen behien ustiategietan. Gaitza edatuz joan da Iberiar penintsulan eta Pirinioen bi aldeetan. Gaur-gaurkoz Ipar Euskal Herria parte den Pirinio Atlantikoko departamenduan dauden 4.700 abeltzaintza ustiategietatik 1.700 gaixotasun horren eraginpean daudela kalkulatzen da. Gogoratu behar dugu gaixotasun hori kulikoide motako parasito baten ziztadak transmititzen duela. Askotan animaliek izaten dituzten sintomak arinak izan arren, nekea, digestio arazoak, mukosetako kongestioa edota balizko doljarioa ustiategietan duen eragina oso larria da. Izan ere Europar Batasunak aplikatutako osasun protokoloak ganadua isolatzera behartzen du, eta debekatu egiten du ura leku aldatzea eta jakina saltzeko hiltzea. Egoeraren aurrean Magfeno Frantziako nekatzeritza ministroak joan den azaroaren biharnon egindako bisita batean iragarri zuen estatuak lagunduko ziela ukitutako abeltzainei. Baina ordutik ez dute berririk ez laguntzen modalitatei buruz, ez laguntza jasotzeko datei buruz. Gaixotasuna oso testuinguru zailan dator. Krisi berri hau iaz bizitako lehortearen, animalien elikaduraren kostua garestitu duen inflazioaren eta behien tuberkulosiaren ondoriozko beste osasun alerta batzuen ondorengoa da. Horri gehitu behartzaio abeltzainek bestelako kostuak ere badituztela. Euren jakiak, erregaiak, argindarrak kostu denek egin dute goruntz. Testuinguru honetan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan laguntza berriak iragarri dituzte haragitarako behi ustiategiek dituzten zailtasun ekonomikoak arindu nahian. Bere helburua da Errusiak Ukrainaren aurka egindako erasoaren ondoren sortu den egoerari aurrez egiten laguntzea abeltzainei. Abenduaren 31 baino lehen ordainduko zaizkie laguntzak haragitarako behien abeltzaintzako ustiategien edo behia gizentzeko ustiategien titularrei. 64 euro emango dira behi inude bakoitzeko, eta 73 euro gizentzeko behi buru bakoitzeko. Bestaldetik, adi jarraian, Siemens Gamesaren azken datuetara. Gauzak horrela lan gatazketan murgilduko gara izan ere lab sindikatuak Gasteizko Michelineko zuzendaritzaren deriba autoritarioa salatu du. Mikel Klaber lankidea dugu kameraren beste aldean. Salaketa honen bueltako informazio gehiagorekin. Kaixo, Mikel? Kaixo, Karol, egunon. Gasteizko Michelineko zuzendaritzak aurten disiplinazko 13 kalerate egin dituela salatu du lab sindikatuak. 2012 eta 2018 urteen bitartean egondakoak baino gehiago. Sindikatuaren arabera, azken urteotan zuzendaritzak deriba autoritario nabaria izaten ari du. Ikosatzen dituen santzio larriak nabarmen argitu direlari. Jarrera hau langileak beldurtzeko helburua duela baieztatu du larri. Izan ere, ekainean faktorian egindako grebanen ondoren lanuztetan parte hartu zuten 10 langile kaleratuak izan dira.
Lab sindikatuak Michelingo zuzendaritzak azken urteotan deriba autoritarioa hartu duela baieztatu du ohar baten bitartez. Salatu duenez, 2023 urtean 13 langile kaleratuak izan dira, disiplinazko arrazoiak direla medio. Kaleratzeak batez ere urtearen bigarren erdialdean eman dira. Pasaden ekainean Michelingo langileek hitzarmen duin baten aldeko mobilizazioak burutu zituzten, hainbat greba egunekin. Lanuzte horietan parte hartu zuten 10 pertsona kaleratuak izan direla azaldu dute Lab sindikatutik. Aurten enpresak 13 aldiz aplikatu du aurreikusitako zigurrik larriena, kaleratzea. 3 kaleratze ekainera arte eta ekainetik hona 10. Horren arrazoia da langileak jasarri eta zigortu egin dituztela ekaineko grebetan parte hartzeagatik. Michelin modu masiboan eta neurriz kanpo aplikatzen ari da disiplinara bidea. Are gehiago ekaineko grebak egin ondoren. Autoritarismoaren aurrean, Labek zigorren aurrean jarduteko gida praktiko txiki bat eskainiko du. Antolatzea eta jardutea geure burua defendatzeko modurik onena dela ulertuta. Kaleratzeekin batera, zuzendaritzak inposatutako santzio larri eta oso larrien kopurua nabarmenki handitu dela baieztatu dute ere. Sindikatuaren arabera, neurri hauek langileak beldurtzeko helburua dute, eta Gasteizko batzordeak lantokien arteko taldetik ateratzeko hartutako erabakiarekin lotura dute. Aldiz, Tubacex enpresak hurrengo urteetarako duen plan estrategikoa aurkeztu du. Mikel, konta iguzu zer jasotzen du plan horrek? Tubacex taldeak aurtengo urtarria eta iraila bitartean 722 milioi euro fakturatu ditu. Ia 28 milioi euroko irabazi garbiekin. Aiaraldeko multinazionalak hurrengo 4 urteetarako zehaztu duen plan estrategiko berria aurkeztu zuen atzo. Indarrean dagoen planaren helburuak uste baino lehenago lortuta, taldeak 1.200 eta 1.400 milioi euro arteko fakturazioa lortzeko asmoa dauka 2027-erako. Horrela, pandemia garaian enpresak pairatutako egoera larria gainditutzat eman zuten taldearen arduradunek. Izan ere, 2021 taldeak kaleratze masiboak planteatu zituen. Azkenean bertan berak gelditu zirenak langileek egindako grebari esker. Mobilizazio horietan parte hartzeagatik hain zuzen ere, Tubacexeko langile batek 6 hilabeteko kartela zigorra jaso duela ezagutu berri dugu. Aiaraldea.eus komunikabideak aurreratu duenez, langileak urte erdiko espetxe zigorra bete eta 2 isun ekonomiko ordaindu beharko ditu mobilizazioetan ertzain bati zauriak eragiteagatik. Langileak bere errugabetasuna defendatzeko ilegitea jarriko duela iragarri du. Beren bitartean, enpresak emaitza historikoak aurkeztu zituen atzo. Estutasunak gaindituta, Tubacex taldeak emaitza historikoak aurkeztu ditu. 2023ko urtarrila eta ekaina bitartean 27,8 milioi euroko irabazi garbiak izan ditu. Osotara 640 milioi euro baino gehiagoko salmentekin. Gauzak horrela, enpresak 2025erako ezarri zituen helburu gehienak 2 urteko aurrerapenarekin bete ditu. Orain, hurrengo 4 urtetarako plan estrategikoa aurkeztu du. 2027an 1.400 milioi euroko fakturazioa lortzeko helburua ezarriz. Hori lortzeko trantsizio energetikoa eta dibertsifikazioa ipiniko dute ardatz bezala. Produktu nagusi dituen soldadurarik gabeko odiekin batera, bestelako oditeriaren produkzioa bultzatzeko asmoa azpimarratu dute taldearen arduradunek, Europatik kanpo egiten dituen salmentak handitzeko nahiarekin batera. Bide horri jarraituz, pandemia garaian igarotako egoera larria atzean utzi nahi du taldeak. Izan ere, 2021an enpresak kaleratze kolektiboak burutu nahi izan zituen. Langileek erabaki hori bertan bera uztea lortu zuten azkenean, 230 egun baino gehiago iraun zuen grebari esker. Eta Gasteizen zaudela aprobetxatuta, Mikel, Tubisak hiriko garraio publikoa gestionatzen duen enpresak Gautxori Morea zerbitzua jarriko du martxan abenduaren 1 aurrera, ez da zer gehiago dakigu? Hala da, abenduaren 1 aurrera abian jarriko da Gautxori Morea Gasteizko gaueko autobus sarean eskaeraren arabera igo eta jaistea ahalbidetuko duen esperientzia pilotua. Emakumei eta 18 urtetik beherakoei zuzendutako zerbitzua izango da aplikazio bitartez erabili beharko dena. Aplikazio honetan erabiltzaileek egin nahi duten ibilbidea zehaztu beharko dute. Autoridad zein tokitan igo eta zeinetan itxi nahi diren aukeratu. Eskararen araberako zerbitzu hau martxan jartzeko Tubisak 73 helbide berri ezarri ditu Gautxoriaren ohiko ibilbidean.
Gasteizko garraio publikoa kudeatzen duen Tubisa enpresak Gautxori Morea zerbitzua abiatuko du abenduaren 1 aurrera. Esperientzia pilotu honen bitartez, emakumeek eta 18 urtetik beherako pertsonek gaueko autobusetara eskaeraren arabera igo eta jaisteko aukera izango dute. Horretarako Tubisak 73 geldiune berri ezarriko ditu. Zerbitzua aplikazio baten bitartez funtzionatuko du. Erabiltzaileek jatorri eta iritxireako geltokiak zein egunetan eta ordutan erabiliko duten zehaztu beharko dute, erreserba egin ahal izateko. Behin autobusean, aplikazioak ibilbidearen jarraipena egiteko aukera emango du. Bertatik jaisteko, eskaera aplikazioaren bitartez edota gidariarekin hitz eginez egin beharko da. Abendu hasteko, Gautxori Morea zerbitzua jarriko dugu martxan, gauek autobusera igotzeko eta jaisteko. Berritasun bat da, geralekuen kopurua handitzea. Zerbitzu hori eskatzeko APP bat martxan jartzea, eta Goikolarra bezalako eremoi arreta emateko Gautxoriren ibilbideak nabarmen hobetzea. Emakumeek eta 18 urtetik beherako ez ezik, pertsona orok eskaeraren araberako jaitsierak aukeratzeko aukera izango dute G2 eta G3 lineetan. Hauek hori bai, Gautxori sarearen autobusetatik jaisteko baino ez dira izango. Puntu horietan ezin izango baita autobusetara igo. Ondo da, Mikel, bada informazio guzti honekin hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, jarraituko ditugu aipatutakoak, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta orain ordean osasun gintzan jarriko dugu arreta, izan ere genero identitatearen unitatearen bueltan hainbat salaketa egin eta gero Gotzone Sagarduik adierazpenak eman berri ditu, Erne. El documento de la atención sanitaria a la transexualidad en Osakidetza es uno de ellos que está en revisión. Pero, como digo, insisto, la función que tiene la psiquiatría y la psicología es la valoración psicoemocional y apoyo y acompañamiento del proceso. Bestetik, osasun mentala lehentasun bihurtu den eta tabu izatari utzi dion garaiotan Eusko Jaurlaritzak osasun mentala zaintzeko eta tratatzeko plana osatu du. Planak 10 ildo estrategiko ditu, baina horietatik bidira nabarmentzekoak haurren eta nerabeen osasun mentala eta osasun mentaleko arazoren bat dutenen familiei eskaini beharreko arreta eta ildo estrategikoen gainetik ideia bat, osasun mentalaren zaintzak komunitarioa izan behar duela. Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak osasun mentaleko estrategia aurkeztu du Gobernu Kontseiluaren ondorengo prentsaurrekoan eta iragarri du Jaurlaritzak buru osasunaren arloan indartuko duela. 2023 eta 2028 urteen artean egongo da estrategia martxan, ia 140 orriko agiria, asmo nahi eta helburuz betea datozen urteetarako erabakiak, ekintzak eta neurriak biltzen dituena. Estrategiak herritarren osasun mentala hobetzea du helburu. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan nahasmendu mentalik dituztenen eta haien familien arreta hobetzeko ildoak eman ditu, baita osasun mentalaren arretan prebentzioa lantzeko eta kalitatea hobetzeko neurriak ere. Sagarduik espero du plana baliagarria izango dela eta esan du beharrezkoa dela pertsonen osasun mentala eta fisikoa modu integralean artatzea. Bada, Donostiako Aldapeta Maria ikastetxeak jakinarazi du DBH-ko hainbat eta hainbat ikasle beren adinerako eduki guztiz desatsegin eta desegokia duen WhatsApp talde batean parte hartzeko gonbidapena jasotzen ari direla. Hainbat familiak gertatzen ari dena salatu duten eta horri esker jakin du ikastetxeak zer gertatzen ari den. Hala, guraso guztiak jakinaren gainean egon daitezen mezu bat igorri diete, gertatutakoa
zaintzan salatu dezaten adierazi dutenez, eskola horretako 200 ikasle baino gehiago daude taldean. Jose Eizmendi da ikastetxeko zuzendaria eta talde hori existitzen dela baieztatu du Ser irratian. Orotara 1000 ikasle ingururi iritsi zaie taldean parte hartzeko gonbidapena. DBHko 2., 3. eta 4. mailakoak eta batxilergoko lehenbiziko mailakoak dira guztiak. Eizmendik adierazi du eduki homofoboa, pornografikoa eta irain sexistak daudela taldean. Dena den Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak adierazi du ertzaintzak ez duela gaiari lotutako salaketarik jaso, baina ikastetxeko zenbait gurasok galderak egin dizkietela. Datozen egunetan salaketak jasoko dituztela espero dute, talde horretara sarbidea izateko eta deliturik egon den ala ez ebazteko. Gauzak horrela, kultur arlora egingo dugu jauzi jarraian izan ere astear da biharko egunarekin, hilaren 23arekin Trakin Bilbao. Kultura eta internet gaien inguruko jaialdian, hain justu ere kameraren beste aldean dugun, Nekane Saldinen, jaialdiaren bueltako informazio gehiago gure ganatzeko. Eguerdion, Nekane? Kaixo, tira 11. aldia da, bihar hasiko dena, hala ere oraindik jaialdea ezagutzen ez duenarentzat konta iguzu, ez? Zertan datza Trakin Bilbao jaialdiak? Bueno, Trakin Bilbao, Kaostika eta Borja Crespo antolatzen duten jardunaldi batzuk dira, internetako kulturari buruzko jardunaldiak. Aurten, 11. edizioa da, eta hainbat jarduera izango ditugu. Azaroak 23-tik 28 izango da, Bilborrok salan garatuko da azaroak 23 eta 24an, eta BBK aretoan azaroak 25-tik 28ra. Hainbat jarduera ditugu, baina zuzeneko podcast batzuk egongo dira, adibidez Sorginkeria irratia, podcast feminista da, Reinas del Grito ere, Desire Fesekin, gero ere egongo dira arkade bideojokoak, txapelketak, podcast oso interesgarri bat daukagu Movidas Varias deitzen dena, Kuanzou eta Giselle Rosasekin, arrazekeriaren aurka hitz egiten dute ere bai. Hainbat aurrentzako tailerrak egongo dira, eta niri oso garrantzitsua iruditzen zait, kontzertu bat, azaroak 26an dagoela BBK aretoan, el Club de las Chicas Intrépidas deitzen da, eta familia guztientzako kontzertu bat da, oso divertigarria izango da, eta historian emakumeak izan duten paperari buruz hitz egiten abesten dute, eta dantzatu eta ikasi egin alda. Gero ere... Esan, parkatu moztarren jarraitu. Ez que hasi naiz, ondo. Gero ere ditugu estreinaldi batzuk, ze Bilbon estreinatzen da La Mesita del Comedor, ze proiekzioa eta topaketa Calle Casa eta Cristina Barobiarekin daukagu, eta Euskadin estreinatu egingo da Os Reviento, eta topaketa izango da Mario Mayo, Bruno Martín eta Kiko Pradarekin. Eta, gero nire oso interesgarria iruditzen zait, egongo dela azaroak 24an, Bilborrok aretoan, pelikula proiekzio bat, El Fantasma del Paraíso, eta gero Alejandro G. Calvo, ez baduzu ezagutzen, zinema kritiko bat da, eta oso presentzia garrantzitsua dauka orain sare sozialetan. Eta gero egongo da podcast bat, pelikulari buruz hitz egiteko, eta ere oso interesgarria iruditzen zait, Albert Pla, ez dakit ezagutzen duzun, artista multidisciplinar bat da, eta egingo du konzierto dibujado bat. Bera abestuko du, eta gero Mamen Moreu eta Mauro Entrialgo zuzenean marraztu egingo dute.
Bai ez, egia da, disiplina ezberdin asko biltzen dituela bere horretan trakin jaialdiak, ez? Eta zuk aipatu dituzun guztiak ere, oso interesgarriak. Egia da, 11 urte hauetan formatu ezberdinetan egin dela jaialdia bera, batzuetan ere ez, pandemia garaiak bultzatuta, ez dakit aurtengo honetan zein den formatu nagusia, ez? Presentzialki joan gaitezke aipatu dituzunetara, baina agian online ere badago hauek jarraitzeko aukerarik? Bueno, presentzialak dira, eta gainera ia guztiak doainik dira, familiak eta guztiak joan daitezke, bakarrik batzuk kontzertuak edo takian hori, baina guztia presentziala da. Gainera, azken edizioan 4.500 bat pertsona hurbildu ziren jaialdira, online uste dut ez, 1.000 pertsona inguru jarraitu egin zutela, ez? Datu oso handiak badira, espero duzu aurtengoan ere halakoak errepikatzea edo tira handitzea? Halakoak edo gehiago, nik animatzen zaitu, oso interesgarria izango da, animatu. Hori da ez, eta esan duzunez beraz, doaineko asistentzia da bere horretan, beraz, ikusi nahi dugunok hurbiltzarekin eta, sarrera hauek hartzarekin nahikoa litzateke nekane? Bai, eta, ere gure sare sozialetan ikusi alduzue programazio guztia, eta, tailerrak, aurrentzako tailerrak eta guztia. Hori da, beraz, kuskusatu nahi duenak hortze dauka onlinean, ez? Egitaraua bera ikusteko aukera, mila esker nekane gurekin tartetxo hau hartze arren, arrakastatxoa suertatu daia aurtengo 11. aldi hau, beraz hori, eskerrik asko eta aurrengora arte. Agur. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara eguneko elkarrezketa nagusiari bide emateko, beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan.
12:30 pasate iritsi da eguneko elkarrizketa nagusia ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Santi Hidalgo eta Ruben Sánchez Errekaleorreko kideak. Kaixo bioi, ongi etorri. Kaixo. Beno, hamarkada bat bete du Errekaleorrek, autogestioa eta antolaketa horizontala oinarri, ibilbide luzea du dagoeneko, zein da egiten duzuen balorazioa? Bai, justo komentatu izan dugu beste noiz ere, azkenean duela 10 urte hasi zen Errekaleor bizirik proiektua, 10 bat gazte sartu ziren auzoa okupatzera, bertako bizilagun horiekin hitz egin da, eta gaur egun ja 10 urte pasa dira, eta bihurtu da garai bateko hori ja evoluzionatu du, eta bihurtu da proiektu errotu bat Gasteizen eta Euskal Herrian nahiko referentea gainera. Eta ezagutzen ez dutenentzat, zer da Errekaleor? Gasteizko periferian kokatzen den auzo txiki bat, garai batean langile auzoa izana, eta hor egon zen gentrifikazio eta moving inmobiliario zera bat udalaren aldetik. Kanporatu zituzten pixkanaka auzokide zaharrak, eta beraiekin batera lehen Santik esan duen bezala, hasi zen Errekaleor bizirik proiektu bat, hain zuzen ere, auzoa eraitsia izan etzedin, eta etxebizitzaren arazoari aurre egiteko. Eta gaur egun da auzo bat, autogestioaren bidez kudeatzen dana, asanbladaren bidez, eta... Esaten dugu Errekaleor bizirik proiektu politiko bat dela, ez? Eta bertan parte hartzeko modu ezberdinak gaudela, bat bada bertan biziz, eta 120 pertsona inguru bizi dira bertan, baino parte hartu daiteke ere beste modu askotan, eta gasteiztar askok eta Euskal Herriko beste hainbatek ere beste modu batean ere parte hartzen dute, bai egiten ditugun ekintzetan edo asanbladetan parte hartuz, bertan bizi gabe ere. Balorazioaren inguruan galdetu dizuet, baina egia bada, ibilbide gora beratsua izan duela Errekaleorrek, ez da? Hainbat mehatxu, zailtasun, baina hala ere aurrera jarraitzen duzue eta bertan jarraitzen du proiektuak. Bai, aipatzeagatik igual mehatxu garrantzitsuenak edo eraso garrantzitsuenak jasan izan ditugunak izan dira Errekaleorrek 10 urte hauetan bizi izan dituen 2 argi mozketa nagusiak. Lehenengoa 2015 urtean izan zen, eta hori eta gero lortu genuen auzolanaren bitartez argia berriro izatea, eta gero entzunena edo ospetsuena izan zena 2017ko maiatzaren 18an moztu ziguten argia definitiboki. Eusko Jaurlaritzaren aginte bati edo agindu bati hemen eginez, etorri ziren langileak eta moztu ziguten argia, eta oso ospetsua izan zen momentu hori, eta ordutik energia elektrikoari dagokionez bilatu behar izan genuen alternatiba bat, gaur egun eguzki plakak ditugula. Orduan, gaur egun, 2017tik gaur egunera, hornitzen zarete, energiari dagokionez, eguzki plakei esker, ez da? Argindarrari dagokionez, bai, baina gero etxeetarako behar dugun energia guztia ez da bakarrik argindarra. Orduan, egia da konsumo elektrikoa asko jaitsi dugula, eta hor badago UPV-ko ikerketa bat aztertu duena gure oinatze ekologikoa, eta auzo bezala gainerako EAE eta gasteiztarra baino konsumo gutxiago egiten dugu eta hobea, baina etxeak berotzeko egurra erabiltzen dugu, gasa erabiltzen dugu sukaldean aritzeko, edo etxeko dutxa bat izateko, etxean dutxa dutenak, gero badaukagu baita ere frontoian edo herri gimnasioan badaukagu dutxak, baina esan dute energia bakarrik ez da, oso harro gaude, plakekin eta egiten dugun konsumo kolektibizatuarekin, tresnak erabiltzeko, izan garbigailuak edo hozkailuak edo dena delakoak, baina, oraindik ere falta zaigu. Autohornikuntza aipatu duzu, baina bestelakoa ere, ez da? Kontsumo murrizketa hori, ez da? Bai, energia elektrikoaren kontsumoa, bai, egin dugu jaitsiera bat drastikoa, asko jaitsi dugu energia elektriko hori, eta ere nik uste eta aipagarria dela eguzki plakekin funtzionatzen dugunetik eredua ere aldatu degula, egunean zehar
eguzkia dagoen egunetan zehar egin behar izaten degulako zenbait kontsumo garrantzitsu. Garbigailuena adibide, edo dutxa komunetako ura berotzea adibidez eguzkia dagoenean. Gero, esan beharra dago ere, bizigaren sisteman, guk jarraitzen degula egurra behar izaten, gasa behar izaten, eta konsumitzen degula hortik, eta ere uzten dugun aztarna energetikoa ere oso garrantzitsua dela. Orduan, bai bizi estilo komunitarioago bat eramateak frogatu du energia aztarna hori txikitzen degula, eta Errekale horren hala da, baina jarraitzen dugu konsumitzen energia asko. Baina, posiblea da, ez? Bestelako kontsumo bat edukitzea eta Errekale horren argi gelditzen da, ez da? Badela posible, bestelako kontsumo eta kontsumo hori murriztea. Lehen Ruben aipatu duzu auzoaren historia, zehazki 20. mendean kokatzen da. Apur bat sakontzerik duzu edo duzue? Errekale horra hasi ziren eraikitzen 1948-1949 urtean. Deitzen zioten el poblado de Errekale hor, gaur egun periferian kokatzen bada ere, eraiki zutenean zegoen Gasteiztik oso urruti. Argazki zarra daude, dena inguruan zan zelaia, patata, soroak edo remolatxa eta bar. Eta horra bizitzera joan ziren familiak, ziren langile familiak eta pobretuak. Eta horregatik joan ziren ara, merkeagoa zelako. Eraiki zituzten beraiek baitare gaur egun auzoan erabiltzen ditugun gune komunitario batzuk, ze ez zeukaten oso aparte zeuden Gasteiztik eta ez zeukaten etxea besterikan. Eta pertsona horiek hor egon ziren bizitzen, gainera oso harro, beren Errekale horreko izateaz, 2000. hamarkadaren hasierara arte, hor egon zen udala hasi izan Gasteizko hegoaldean, Salburua auzoa egin zuen, gero Larizuko partean ere etxebizitza berriak egin zituzten, eta orduan Errekale hor zen tartean geratzen zen auzo txiki eta itxusiago bat. Beraien esanean, hasi ziren auzokide zaharrei esaten etxe horiek ez zirela duinak, eskaini zieten permuta batzuk egitea Gasteizko beste etxebizitza batzuetara joateko. Auzokide zahar asko ez zeuden ados eta sortu zuten plataforma bat horri aurre egiteko, baina azkenean pixkanaka udalak erosi zituen etxeak, eta geratzen ziren 2013an sartu zirenean 10 ikasle haiek 26. blokean, geratzen ziren auzokide zahar batzuk, lehengo auzokide batzuk, baina ez hainbeste, auzoa nahiko hustuta zegoen, gainera udalak kendu zuen autobus zerbitzua, itxi zen aurreskola, erosten zituzten etxeak tapiatzen zituzten, orduan auzoa zegoen, hiltzen. Zen ere, jatorria ulertzea zimez estekoa da gaur egungo proiektua ulertzeko, ez da? 2013an egin zenioten proiektuari Errekale hor pizkanaka sortzen hasi zen, eta zergatik sortu zen proiektua eta zein helburu planteatzen ziren? Gu ez gonden bere garaian hor, orduan hori ere esan behar dugu, baina badakigu edo kontatuta bere garaian planteatzen zena zen Gasteizko Unibertsitateko ikasle batzuk, ez zutela etxe bizitza aldetik alternatiba handirik eta arazoak zituztela alizateko etxe bizitza bermatu edo, etxe bizitza behar hori asetu, eta orduan ziren planteatzen aukera ezberdinak eta horietako bat izan zen Errekale hor auzoa. Bertan bizi ziren bizilagunekin hitz egin da, lortu zuten etxe bizitza batera sartzeko giltza, eta orduan hor, nik uste planteatu zuten lehenengo gauza zen, etxe bizitzaren problematika horri aurre egiteko tresna bezala okupatzea. Gero gaur egun, Errekale hori baino askoz gehiago bihurtu da, eta Errekale proiektu politikoa hori baino gehiago da, gero azalduko dugun bezala. Baino, bai bere garaian igual hori izan zela Errekale hastearen arrazoia. Errekale zer den, eta proiektu politikoa azaldu baino lehen, duela 3 aste gutxi gora bera, 100 urte bakarrik ezin Lelopean jaialdia antolatu zenuten, eta hainbat elkartek bat egin zuten, ez da, Labedi Irratiak, Gasteizko Gaztetxeak, Hausnala pilotalekuak, eta Errekale hor bizirikek eta Zumendik. Lindarrak batzea ere ezinbestekoa bada. Nik uste
Errekaleor posible izan dela baita ere, Gasteizen gune autogestionatu eta okupatu hoiek egon direlako eta daudelako, alegia Gasteizko gaztetxeak lortu du urtetan hor irautea eta referentzia izatea, auzolana frontoiak ere bai, Alabe Irratia, Sumendik, eta orduan horrek egiten du posible neurri handi batean errekale hor egoteak, ez? Eta errekale horrek ulertzen du bere existentzia gune horiekin elkarlanean eta baita ere Euskal Herriko eta Europako beste antzeko proiektu eta autogestioan, asamblearismoan eta oinarritzen diren beste proiektu batzuekin batera. Eta ikusi genuen 100 urte kopuru polita zala denon artean ospatzeko. Esan behar da, eragile bakoitzak bere aldetik ospatu duela berea, gaztetxeak, frontoiak, auzolana frontoiak, Sumendik eta Alabedik, eta errekale horrek ere bai. Baina gero denok batera ere festa egiteko gogoa bageneukan, eta Autogestioa, asambladak, aipatu dituzue, ez da? Autogestio eta antolaketa horizontala oinarri, hori da errekale hor, ez da? Baina nola funtzionatzen du egunerokoan auzoak? Esango genuke horrela lantalde ezberdinak daudela auzokideok osatzen ditugunak, eta lantalde horiek betetzen dituzte zenbait funtzio. Daude lantalde batzuk estrukturalagoak edo oinarrizkoagoak izan direnak, ia hasieratik egon daitezkenak, eta beste batzuk behar ezberdinen arabera agertuz joan direnak pixkanaka. Badaukagu ere lantalde guzti hauek koordinatzeko marko bat, lantaldetatik ordezkariak joaten dena marko hortara, eta marko horietatik dinamizatzen dira eta ateratzen dira auzoan orokorrak diren asambladak. Orduan, auzoko asamblada orokorrak egiten dira, gutxi gora bera, 10-12 egunero, hilabetean bizpahiru, eta asamblada horietan hartzen dira erabaki garrantzitsuenak. Eta lantalde ezberdinak daude, aipatzeagatik batzuk, daude auzoko ekonomia lantaldea, komunikazioa eramaten duen lantaldea, kultura, auzoko egitarau kulturala daramana, azpiegitura lantaldea edo energia lantaldea, eta azpiegiturak lantzeko eta hobetzeko, horiek. Auzoko jendeak antolatzen ditu jarduerak, ez da, eta baita hainbat gune. Eta gainera gune komun asko ere badituzue auzoan. Bai, badira herri gimnasioa adibidez, baina herri gimnasioak asamblada propioa dauka eta parte hartzen du auzoan bizi ez den jendeak eta elkarte batek edo bestek ere bai. Gero lehen eliza zena oen gaztetxea da, daukagu ensaio lokal bat taldeentzako eta Gasteiztik etortzen dira taldeak eta horra jotzera. Zinema dago, bizikleta tailerra, gero baratzak eta baratzetan badaukagu bat auzokidentzat kolektiboa dena eta hor handik ateratzen diren elikagaiak uzten ditugu biltegitxo batean eta bakoitzak hartzen du behar duena. Eta gero badaude baratza partikularrak edo, Gasteiztik 100 bat pertsona etortzen dira eta elkarte batzuk ere lurra jorratzera. Eta esan behar da, auzoa, ez ditugu gu bakarrik antolatzen ekintzak, noizean behin antolatzen ditugu kontzertuak, edo antzerkia, edo jardunaldiak, edo mainguru bat, edo zerbait, baina auzokoak ez diren elkarte eta talde eta herri mugimendu pila bat etortzen dira auzora edo eskatzen digute hain zuzen ere oso instalazio egokiak dituelako jardunaldiak antolatzeko, ekimen kulturalak antolatzeko, lotarako lekua ere eskaintzen du, badaukagu aterpetxe bat edo akanpatzeko lekuak. Orduan alde horretatik erabilera handia dauka baita ere auzokoak ez diren pertsonak edo kolektiboak alde. Lehen aipatu dugu, bi argi mosketa izan zenituztela, 2017tik ona eguzki argi zornitzen zaretela, baina segurotasun energetikoa zarago, elikagai segurotasuna ere baduzue, eta bizaren funtsezkoak diren beste alderdi batzuetan ere, ez da?
Bizitaren funtsezkoak diren beste alderdi batzuetan ere, ez da? Hombre, elikagai subiranotasuna ez dugu. Nik uste dut, lortzeko intentzioa edo, egon dela eta baratzalan taldeak bai norabide hori badauka eta zenbat zentzu batean bai saiatzen garela zenbait elikagai produzitzen eta baratzan lantzen, lurra lantzen bertatik elikagaiak ateratzeko, gero Rubenek esan duen bezala, modu kolektiboan banatzeko auzokideen artean, baina hortik iristea elikagai subiranotza batera, pauso handia daukagu oraindik eta asko falta zaigu horretarako, eta ikusten dugu oso helburu zail bezala edo. Eta badago talde bat ez ofiziala da rezikle taldea ere, esan dut, ez da bakarrik guk egoizten duguna, batzuetan, auzokide batzuk joaten dira supermerkatu batzuetara edo ogia hartzera beste okindegi bateko ogia eta alegia egunero kapitalismotik dauden soberakinak eta zaborrera joango lirateken elikagaiak ere hartzen ditugu. Behar bada hortik ere lortu alda, behintzat ikusten dugu, ez? Ez da bakarrik ekoizten duguna, baita ere hor botatzen den janaria eta bar. Baina, oraindik, helburu bat da, baina komplikatua da ehun lagunentzako elikagai guztiak lortzea, gero gainera bakoitza ditu bere jateko diturak ere, alde horretatik ez dugu gehiagi harrotu naiz, zuri gustatzen bazaizu kafea, gustatzen zaizu kafea. Eta oso komplikatua da kafea egitea, ez? Eta beste gauza asko. Eta bestelakoan, zein izan da erakundeekin izan duzuen harremana, energia mozketak egon dira tarteko, orduan galdetu nahiko nizueke, batetik Gasteizko udala eta bestetik Jaurlaritzaren harremana. Bai, Gasteizko udalarekin harremana ezberdina izan da. Errekale horren lehenengo 2 urteetan PP-ren udal bat zegoen hirian, eta hor harremana mugatuagoa izan zen, baina egia da gero EAJ sartu zenean Gasteizko udalean Gorka Hurtaranekin, hasierako urte horietan harremana izan genuela eta elkarrizketa ezberdinak egon zirela udalarekin, Errekale horren inguruko egoerari buruz hitz egiteko. Hurtaran bera ere auzoan izan genuen, bisita bat jaso genuen berea, eta hor egon zen, bere hitzetan ere esaten du bere semeak ikusiko lituzkela horrelako proiektu batean bizitzen. Eta pixkanaka modu alde batekoan, unilateralean, udal taldea joan zen komunikazio kanal hori mozten, eta pixkanaka gu baztertzen, eta gurekin elkarrizketarik izan nahi ez zuela esaten. Guk esan izan degunean behin baino gehiagotan, preste egon garela hitz egiteko, gauza ezberdinak adosteko, edo ikusteko nola egin ziteken, beti ere jakinda guk bertan jarraitu nahi genuela, eta Errekale hor biziriken proiektua Errekale hor auzoan jarraitu nahi genuela aurrera eramaten. Duela gutxi hauteskundeak izan dira berriro eta alkate berria dugu, udal taldea oso antzekoa bada ere PSOEko alkate bat dugu Gasteizen, eta oraingoz tratua oso murritza izan da, baino bai udalaren aldetik esan duela, Errekale hor bertan egotearen aldekoa ez dela behintzat, alkatea, eta zentzu batean ikusten dugu ere jarrera antzekoa izan daitekela aurreko udal taldearen antzekoa. Baina hori dago kontraposizioan alkateak esan zuenarekin ere, etxe bizitza premia bat bezala edo behar bat bezala ikusten duela, ez negozio bat bezala, eta orduan etxe bizitza ikusten duela oinarrizko behar bat, eta gu ere horren alde gaude, orduan ez dakit gu botatzera ausartuko den bere diskurso horren atzean edo bere diskurso horren gainetik. Eta Jaurlaritzarekin izandako harremana? Ez dugu, igual Gasteiz oso aparte geratzen zaie. Orokorrean, ez dakit. Bai, egin mozketa hori, suposatzen dela, Eusko Jaurlaritzako agindu baten ostean etorri zela, baina ez dugu harreman handirik izan. Udal taldearekin bai, edo udaletxeko beste talde politikoekin izan dugu elkarrizketaren bat edo udaletxeko plenoetara ere azaldu izan gara, baina hortara mugatu da nik uste.
Gutxi gora polizia eta komunikabideen bidez, ez dago, ez dugu izan aurrez aurrekorik. Energia mosketa aipatu dugu, behin baino gehiagotan, eta hala ere, 10 urtetan, imaginatzen dut, hainbat zailtasun topatu izan dituzuela, ezta? Ba izan barne arazoak, kanpoko mehatxuak edo errepresioa? Kanpokoak lehen aipatu ditu Santik, ez? Bihargi mozketa hoiek, gero egia da poliziaren presentzia orokorrean egunerokoa dala, gustatzen zaie kotxearekin paseatzea eta Errekale horren bertan bukatzen da errepidea, orduan joaten dira rotondikaraino eta gero buelta. Batzuetan isunak jarri dizkigute, bestela, identifikazioak, holakoak, baina hori gutxi gora bera eguneroko ogia edo. Bale, barkatu. Eta gero bai barnean, ez dugu izkutatzen, izan ditugula arazoak, adibidez, bortizkeria, oindarkeria eta jarrera matxistak izan dira arazo bat, auzoan, eta egon dira, erasoak eta egon dira jarrera matxista horiek, gure eguneroko elkarbizitza, auzoko emakumeenak eta pertsona ezbinarioenak askotan asko eragin digula. Eta gero bestela ere, azkenean pertsona gara, gure ideologia, gure izaera, gure bakoitzak berea daukana, eta batzuetan egia da, eztabaida ideologiko batzuk eragin dutela elkarbizitzan, eragin dutela auzoko dinamiketan, batzuetan onerako, baina beste batzuetan txarrerako. Egon dira pertsonak proiektua utzi dutenak, auzotik pasatu dira 100 lagun, eta esan aldugu oso intensoa dela Errekale horren bizitzea eta militatzea, eta horrek eragin duela. Hainbat printzipio baditu Errekale horrek, ezta? Autogestioa, brujabetza, euskara, feminismoa baita ere. Mugimendu feministak azaroaren 30-ako greba feministara deitu du, zain sistema publiko komunitario baten alde. Ez dakite zuek auzoan zaintza sistemarik baduzuen? Bai, baditugu zenbait zaintza sistema eta saiatzen gera ere zentzu batean zaintza hori kolektibizatzen, naiz eta beste esparru batzuetara ez geran iristen. Osasun kontuetan adibidez, ezin dugu hori bermatu, edo orduan gure neurrian saiatzen gera neurri batzuk hartzen. Izan daiteke bizilagunen zaintza, edo aurra zaindu diezaiokezula bizilagunari, lagundu diezaiokezula zerbait egiten, horrelako gauzak. Eta ere, aipatzekoa da, adibidez, konfinamendu garaian isun ezberdinak egon zirela auzokidei jarrita, eta horren aurrean ere erantzun kolektibo bat eman geniela isun horiei, eta hori ere auzokideen zaintzatzat hartzen degula. Gero bestetik, gobernu aldaketa egon da, ezta? Gasteizko udalean ikusteke dago zein da orain hartzen duten jarrera, baina egia da Gasteizko udalak batzuetan adirazi izan duela blokeak usteko asmoa baduela gerora eraisteko. Zein da egungo egoera? Aipatu zenaren arira agian ziurgabetasuna? Bai, Errekale hor eraisteko asmoan ikuste hor dagoela, udal taldearen partetik, eta eraikuntza edo urbanismo plan orokor baten barruan bezala edo Errekale hor oztopo bezala definitzen dute, lehen Rubenek aipatu duenaren antzeko, duela urte asko, gaur egun ere antzeko, oztopo bezala jarraitzen du Errekale horrek. Udal taldeak udaletxeak behintzat aprobatu zuen duela urte batzuk eta plan horrekin jarraitzen du, eta gaur egun esaten da 25.000 etxe bizitza berri eraiki nahi direla Gasteizen. Horretarako, imaginatzen dugu Errekale horren lurrak ere erabili nahiko lituzketela, eta orduan plan hori badago horratzean, oraindik hirian esaten denez 9.000 etxe huts dauden momentu berdinean, ez? 9.000 etxe huts daude, baina 25.000 etxe berri eraiki nahi dituzte. Eta orduan ematen du bai Errekale hor beti egongo dela mehatxupean, baina guk horren aurrean geratzen zaiguna da gauzak ondo egiten jarraitzea eta saiatzea
gaur egun dugun eta izan nahi dugun babes hori izaten bai Gasteizen eta bai Euskal Herrian. Etxebitzarena eskubidea izan beharko luke, ez da, baina tamalez gaur egun ez da bermatzen, etxebitzaren espekulazioaz sarri hitz egiten da, eta okupazio aldarrikatzen duzu, ez da, alternatiba gisa. Bestelako errekale horrik posible ikusten duzue Euskal Herrian? Ojala, ez. Bai. Esan barra, lehen oentxe Santik eman dituen kopuruak 9.000 etxe huts, 25.000 etxe berri egin nahi dira, eta Gasteizen badago pertsona pila bat, etxe bizitza bat ez duena, eta etxe bizitza eskubidea ukatua duena, batzuetan errolda eskubidea ere ukatua du hainbat lagunek, praktika administratibo gaiztoen bidez. Errekale horreko etxeak beraiek ere auzokide zaharra kanporatzeko esaten zieten etxeak ez zirela duinak, guk pasatu ditugu etxeen iteak, etxeak egoera honean daudela esaten duen zera ikerke o inspezio hori, pasatu ditugu duela 2 urte, hor daude etxe batzuk bizitzeko moduan daudenak, ez dago beharrik eraisteko ez lehen ez orain, eta guk instituzioek eta kapitalismoak egiten ez duen bezala, ez dugu aurre baldintzarik jartzen etxe horietara bizitzera joateko, ez bada auzoan parte hartzea eta errekale hor bizirikeko proiektukidea izatea. Hori da baldintza bakarra, ez dago errolda beharrik, ez dago diru kopuru baten beharrik, ez dago inolako baldintza sozioekonomikorik edo ideologikorik edo arrazializaturik errekale horrela bizitzera joateko. Eta orduan, ados gaude udalarekin esaten duenean, jabetza legala udalarena da gaur egun, etxeena, guk okupatzen ditugu eta guk gestionatzen dugu auzoa. Behaiek esate dute, etxe horiek dira gasteiztar guztienak, ze udalarenak dira. Eta esate dugu, bai, gasteiztar guztienak, baina zuek erabiltze dituzuen baldintza berdinak ez ditugu nahi, etxe horietarako ez, bestelako etxetarako ez. Orduan, bai, behar dira errekale hor gehiago, bai Gasteizen, Euskal Herrian eta munduan. Ze azkenean etxe bizitzarekin espekulatzen dute eta jende askok ez dauka gaur sekulako guraldi txarra zegoen Gasteizen eta askok izango du lo egiteko arazoa leku teiatupe batean eta modu epel batean, ez? Aipatzea ere igual bide horretan, errekale hor Gasteizko beste zenbait kolektiborekin batera ari dela erroldaren inguruko kanpaina politiko bat aurrera eramaten, ahal izateko erroldaren inguruan ematen diren injustizia batzuk eta zailtasun batzuk erroldarik ez daukan jendeak errolda hori lortzerako orduan, horren kontra egiteko, ez? Auzoan bizi eta batuta elkartekin batera bintzat, ari gara lanean, eta bai helburua da salatzea Gasteizko udalak, ze jartzen dituen trabak errolda lortzerako orduan batez ere Gasteizera iritsi berri den jendearentzat. Normalan etorkina izaten dena. Eskerrik asko Santi Hidalgo eta Ruben Sánchez gaur gurean izteagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat eta jarraian entzuleko gara sozialdiarekin. Orain arte. Kaixo, hemen gaude berriro, Danen eta Bio. Kaixo, zer moduz. Ongi, postura berri honetan pixka tarraro ez da? Ja, aurrez aurre. Aurrez aurre. Debate presidenzial baten modu. Porque gure hurrengo gonbidatu bat da... Gaur ez daukagu gonbidaturik, gerritu gare bakarri. Bueno, aterako dut perolotik gaia da jorratuko dugu biok batera, aunque sea. Vale. Ai ama, bai, egin. Oixe. Ai ama, ze koincidentzia. Begira, ematen dugu preparauta dagoela. Gaur hitz egin behar dugu bakardadearen inguruan. Bakarkadea. Nik uste dut beti eukido dela oso presente bakardadean egotearen garrantzia. Osea, badakizu egoten. Guztetan ni daukot beste arazua, batzutan kostetan jategotia jendiaz. Baina hori nik deitzen diot antsietatea. Antsiedade soziala? Ez dakitola deitzea, baina egotea rate guztia, adibidez, hizketan, rate guztia adi aberse esaten ari diren erantzuteko testuinguru baten barruan. Me estás atacando. Bai. Gehiago eta gehiago ezagutzen garen enean, gero eta beldur gehiago dakat. Oso nada podcasta beldurran inguruan izatea, porque dauko kristoneko beldurra. Alkoholika de Murcia.
ez, baina, joder, beti ordu horretan bermuta, pues nahiko la.
Ordubatak eta 10 dira eta sozialdiari ekiteko unea heldu da, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Eneko Ander Romero eta Arantza Gutierrez, kaixo bioi eta ongi etorri. Kaixo. Beno, nazioarteari begira jarriko gara azteko, Israelek eta Hamasek 4 eguneko suetena eta baituen trukea adostu dute Gazan, nola erreparatzen diozue horri? Hore, printzipioz berri hona da sueten bate lortu izan eta ikustea nola gitzienez deskantzu bat izango duten Gazan. Ezin dugu ahaztu okupazioak eta gerrak jarraitzen duena sueten eta inkluso suetena oso holan bapatekoa dala, bapatekoa eta laburra dala, 4 egunekoa. Eta nik baina bat jartzarren, baina oso handi batera da Israelek aprobetxatu duela sueten hau eta iragarpen hau hasteko are gehiago bombardaketak egiten Libano hegoaldean, da Hizbullaren lurralde horietan, beraz, Gazan suetena bai, ondo, ikusiko dugu nola garatzen da, sueten hori, oso fragila da, baina oraindik ere Israelek jarraitzen du bai okupazioarekin, bai gerrarekin, eta bai Hizbullaren zein Libano hegoaldean, bere sarraski guztia horre eroaten. Bai, gauza bera, ez? Pentsatzen dut notizia ona, berri ona dela hori suetena, bereziki pentsatu zor dauden herritarrengan, ez? Eta, 4 egunez, gutxienez ez dute biziko beldur horrekin, baina, eta badirudi sartuko direla behar bada elikadura batzuk, eta, izango da gutxienez tartetxo bat, ez? Bizitza normal bat hartzeko, baina tartetxo txiki batean. Baina ere, beste baina bat dela ikustean nola debekatu diete itzultzea haien etzetara, edo itzultzera hegoaldera. Handute, suetena osoa izango da iparraldean, baina hegoaldean berriz oraindik egongo direla dronak eta oraindik egongo dela olako zera, ez? Eta aprobetxatuko, eta gainera ezin izango dutela herritarrak ezin izango direla itzultzea, ez? Eta batzuek nik uste dut susmoa geneukan, eta, nik uste dut jarraitu dugunok, ez? Ez gertatzen den zonaldean, susmoa genukan ere nolabait Israel aprobetxatzen nahi zela hegoaldea ustutzeko eta okupazioarekin jarraitzeko, ez? Eta lurrak hartzen jarraitzeko. Orduan, berri ona da, dudarik gabe beti suetenak, beti berri onak izaten dira, baina oraindik badago bide luzea egiteko, ez? Eta niri gustatuko litzaidaken entzutea nolan eta injajuen ematen dela benetan tribunaletara, ez? Genozidioagatik. Eta hori gertatzen ez den bitartean beste guztia izango da, negoziazioak eta, baina beldur nago hemendik urte batzutara galdetuko digutela ea nun geunden hori gertatzen zen bitartean, ez? Beste Europan beste holokaustoak eta beste genozidioak gertatzen ziren bitartean, pertsona batzuek ezer egiten ez zuten bitartean, nik pentsatzen dute momentu honetan ere gehiago egin daitekela, ez? Eta berri txiki honekin ezin dugu konformatu behar eta kalean jarraitu behar dugu Palestinarekiko elkartasuna adierazten eta benetan genozidioa geldiarazteko aleginak egiten. Bihar itxiko da Espainiako presidente Pedro Sánchez Israelera eta Palestinara, bihar aldeetako gurekin bilerak izatera. Duela 10 urteko kontu bat gogoratuko dizuet, izan ere Zapatero Espainiako presidente izendatu zutenean eta biharamunean, Espainiak Iraken zeuzkan soldaduak ateratzeko agindua eman zuen, 2004an izan zen hori, eta efektu kolpe handia izan zen nazioarteko politikan, eta Busen boterearen ahulezia agerian gelditu zen. Sánchezek bilerak edukiko ditu, egia da ez da bere lehenengo presidente kargua, Zapateroren kasua izan lehenengo aldia, ezaguna zen, ez dakit olakorik espero daiteken. Ez dut uste, nik uste dut gainera Pedro Sánchez jada dau presidentatuta nazio artean Zapatero bere ibilbide osoan egondako baino askoz hobeto bere ibilbideagatik
Europan bereziki, eta egindako lan internazionalagatik, eta hori da Pedro Sánchezek asko zaindu duela, baina, eta baita ere, kokatu behar dugu testuinguru zatz baten, Suetenarekin lotuta. Sueten hau, eta Arantzak ere aipatu denarekin, Sueten hau deitu da, parralde globaleko gobernuak ikusi dutela, behartu dutelako nolabait Israel gelditze, eta hori gertatu da mobilizazioak direla eta ez da. Beraz, momentu honetan ez dago gerra honen hasieran bezalako testuinguru internazionala nun gobernu gehiene guztiak sustengu itzua emoten zioten Israeli. Hainbat duda bai planteatu dira, bai Estatu Batuetan, bai Europan, Europako hainbat herrialdetan, beraz, Pedro Sánchezek badauka testuinguru internazional hobeagoa. Netanyahu azaletuko dela edo Israeleko gobernua azaletuko dela eta oso azaletuta gertuko dela Pedro Sánchezekiko, segurenik bai, baina hori ez da berrea eta espero alzen. Galdera litzateke ea zertara doan Israelera Pedro Sánchez, niretzat hori da galdera nagusia, zergatik orain bidai hau nolabaiteko kritikotasun bat adierazi nahi badu. Beste nolabaiteko sostengu edo lasaitzeko beste estrategia bat. Bai, eske guztizadoz eta ikusten da ez, nola orokorrean bai, badaudela olako mugimenduak, baina zertara doazen, ez? Batzuk bakarrik bere aurpegia garbitzea doazela ara, egia da, badago oso argi dago, herriek adierazi dutela, ez daudela horrekin, eta estatuek ezin dutela mantendu, herrien kontra, ezin dutela mantendu Israelekiko Israeli ematea babes hori, ikusten ari da zer egiten ari den, eta justifikeezina dala, ez? Eta behar bada hasiera batean justifikatu nahi izan zutenek, momentu honetan oso zaila daukatela. Esango nuke, pertsonen kontrako eraso bat dela, ez? Orduan, inoiz ezin izan da justifikatu okupazioa, baina momentu honetan ikusten ari garena, benetan pertsona moduan, jendeki moduan ezin dugu justifikatu. Eta orduan mugimenduak egon behar direla, baina esaten dudana, geldiarazi behar dute Israelgo gobernuaren politika hau, eta eraman behar dute ere bai, batzuk eraman behar dituztela tribunaletara. Zau da, nolabait pertsonen kontrako eraso bortitza. Ikuste, Israelek izandako nazioarteko sustengu horren adibide oso ona izan da Frantzia, eta Emmanuel Macronen hasikerako diskurtsoek oso lerrokatuta zeuden, norabaiteko Israelen markoarekin edo Israelen diskurtsoarekin, eta defentsarako eskubide horrekin lotuta, eta ikusi genuen nola azken egunetan edo asteak pasata Emmanuel Macronen kritika Netanyahuri gerotak gogorragoa zan, eta momentu baten eskatu zuen Suetena, eta esan zuen Europan ez dela ulergarria, barkatu. Nolabait, terrorismo edo jamás irantzutea, inozenteak edo orokorrean jende guztia edo genozidio bat edo okupazio bat garatzen. Eta hori nola izan zuen Netanyahuren erantzun oso gogor bat, edo Israelen gobernuaren erantzun oso gogor bat, eta gero Macron be egonda hor modelatzen zein dan bere diskurtsoa. Nik uste dute Zapatero ez. Pedro Sánchezekin antzekoa gertatu da. Bere burua behartuta ikusi du nolabait, eta politika internoagatik, ikusi du nolabait moderatu behar zuela bere sustengua Israelekiko, baina oraindik ere interes asko dauzka Espainiak Israelen, bai ekonomikoak, bereziki ekonomikoak, eta nik uste dut lasaitzera doala, bai, esaten dugu ez dela posible, Espainian, Estatu Espainolean dauzen mobilizazioek ez diote baimentzen sustengo hitzu bat emotea, baina badoa esatera, hau da politika internoa, baina nazioartean egon lasai, ulertzen dugulako, klabe barneetan gaudela. Hori da joku geopolitiko azkenean, ez da? Eta markatzea zure barne politika eta zure kanpo politikoa segun interes aldakorren arabera.
Eta politikaz, baina Madrilgo politikaz, gaur ministroen kontseilua izango dute, lehenengo ministroen kontseilua bilera, eta, Sánchezek ustekabean Elma Said izendatu du, hasiera bateko listetan edo zernetan ezen agertzen, Mariatzi Biteren ondoren, PSN-ren barruan, garrantzi handiko politika bada, ez da. Agintaldi honetan, lurraldetasuna egongo da erdigunean Madrilgo ganbaran, Espainiako gobernuan, ez dakite, estrategikoa ikusten duzuen izendapen hori? Nik egia esan, ez dut ikusten. Eta gainera, atzo Txibitek esaten zuen bere zerrendan hori esan zuela, ez dut ikusten halako kutsu kualitatiboa horren izendapenarekin. Ez dut uste ere Nafarroan badagoela halako mugimenduaren bat PSN-etik, ez? Orduan, zaila ikusten dut, nolabait batzuek ikusten duten Nafarra delako, baina egia zan, badirudi nik uste dut lurraldetasuna eta hori jarriko dela mahai gainean, baina ez horrezegatik, baizik eta investidura lortzeko egin behar izan duen negoziazioekin lotuta dagoela, eta hori esaten da, ez? Eta izango dela, eta mahai gainean jartzen ezpadu, horretaz hitz egiten ezpada, behar bada legislaturan zehar izango dituela arazoak. Horrek behartuko du, ez? Ministro bat edo bestea izendatzea, ez? Eta komentatzen beste bat, Euskal Herriko beste ministro bat dago, eta ere ez da horren ez du ezer markatu, ez? Eta, eta egia esan ere batzuk sorpresaz ere hartu dugu bera jarraitzea ikusita zer egin duen adibidez Melillan edo beste gauza batzuk nola kudeatu den. Nik ez dut pentsatzen hor jauzi kualitatiborik dagoenik. Bai, oso optimistikia da, agian bentsatzea nafartarra izateagatik, gizarte segurantzaren arloan aldaketa horiek aurreratuko direnik izan ziteken, baina ez dut uste. Hau da, emakumeak egotea gobernuan ez du esan nahi gobernu feministago bat izango denik, hau bardina, ez da? Zera, Euskal Herriko pertsona bat egotea hor ez du esan nahi lurraldetasuna berez, lurraldetasuna garrantzia handiagoa hartuko duenik. Kasu lurraldetasun ministroa izan da, pentsa genezakeen, baina ikusi dugu azken urteetan hori ez da tonika generala. Sanz dago segurenik, profil tekniko bat badako eta ministerio nahiko tekniko bat hartu du gizarte segurantzarena, eta gainera hori eskriba epe ertainean joango denez ekonomiara, segurenik hori da ez da ibilbide eta argazki edo gif orokorra kasu honetan, Niko hola nuretuko nuke. Bai harritu nahuena da ez egotea, eta kontuan izan da lurraldetasunaren gaia garrantzia hartuko duela, ez egotea Euskadiko Alderdi Sozialistako kiderik gobernuan. Hori harritu nahu baten. Badakigu pisu kuantitatibo nahiko txikia dela. Baina ikusiko dugu, orokorren ez dira egon sorpresa handirik gobernuan, eta ikusiko dugu nola garatzen da. Eta atzera pausua egin da feminismoaren aldetik, hori ere esan beharra dago, eta nik atzo Irene Monterok esan zuen bezala, hori izan da Sánchezen 40-50 urte tarteko gizonak ezazerratzeko, eta egia da galera handia izango dugula, nabarituko dugula galera handia zentzu horretan, ez? Hor egiten dira, Madrilen egiten dira, hainbat politikek eragina daukate gero guregan, ez? Ego Euskal Herrian. Orduan, horretan ez da ausardia, nik horregatik ez dut pentsatzen Nafarroako Elma Said egotea horrek ekarriko duela ezer berezirik. Ez da izan ausardia eta inorekin mantendu orain ekilibrioak saiatuko da egiten eta, Aipatu duzu, ez da? Atzokoan Belarrak eta Monterok kargoa utzi zutela, Monterok adierazpenak eman zituen, eta argi gelditu da, Sumar eta Podemosen arteko haustura, ez? Podemosek ez du ministeriorik. Bai, argi zegoen, eta egindako trampa Nacho Albarezekin,
Ez zuen ibilbiderik izango, eta genekien Nacho Alvarez eta Podemosen artean harremana ja oso gaiztutua dagoela, argi dago Sumar eta Podemosen arteko harremana guztiz gaiztututa dagoela, jarrietako baldintzak zintzuk zinema genizkien, egindako hautaketak 5 ministeritza horiek betetzeko nobedosoak edo sorpresiboak ez dira inondik inora. Horre interesgarria izango da urrengo pausoak zentzuk izango diren. Ze Sumar, oraindik Sumarren implantazioa lurraldeetan, Espainiako lurralde ezberdinetan, nulua da. Eta egia da, etorriko dela hauteskunde europearrak, hor berdin du, baina imaginatu eta etorriko dira, EAeko hauteskundak etorriko direla, edo etortzen direla. Nola garatuko da hemen koalizio hori? Ze Podemos existitzen da, gutxi bat dira ere bere kuadroetan, baina Sumar apenas ez da existitzen. Nola emongo da hori beste lurralde batzuetan? Hori interesgarria izango da. Apurketa hau Madrilen emon da, baina apurketa honek izango ditu bere eragina beste lurralde batzuetan, eta Euskal Autonomia Erkidegoan izango du, ja. Eta Madrilgo Ganbaratik Gasteizkora hezkuntza legearen inguruan atzokoan baieztatu zen 100%, EAJak eta PSen akordio hori, hezkuntza akordio hori, eta argi eta garbi gelditu zen, hizkuntza ereduak mantenduko dituztela, oposizioak EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek kontra kokatuta daude, eta Jaurlaritzak espero du abenduaren 21ean onartzea lege hori. Zein da egiten duzuen irakurketa? Sorpresarik ez. Duela urte bete eta piko hasi zenean hau, eta eta gero akordio historikoa, eta batzuk pensatzen genuen noiz apurtu. Historiko hori gero nola mantenduko zen, zaila izango zela, eta egia da nahi izatea, eta benetan hezkuntza legea oso importantea den, horrelako behar den hezkuntza lege bat, benetan egiten zela pentsatzen kasu honetan EAen dagoen beharrei erantzuteko. Euskal Herrian dauden beharrei erantzuten, baina hastea EAeko zerarekin eskolak behar duena denari erantzuteko, ez? Den hainbat arazori erantzuna emateko. Eta benetan sinetzita geneukan, baina ja momentu horretan esaten genuen, joko horretan, joko baldin bazen lortzea horretan, behar bada gero EAJak egingo zuela egin duen, azkenean bere bazkide, bere sozioarekin egin, eta ez zitzaion inporta, eta bidean egon dela eztabaida, hainbat gauzatera dira mai gainean, nik uste dut ere segregazioarena jarri dela mai gainean, eta izan da gauza bat eztabaidatu den horretan, eta irtenbide eman behar zaiola, eta hainbat gauza, eta notizia txarra, oso albiste txarra dela, azkenean nahi izatea ateratzea lege bat falta zaiona, benetan herritar edo jendarteak eren babesa, ze babesa hori lortzeko bazekiten bazegoela ereduena, euskal gintzak eskatuta, mugimendu sozialek eskatuta behar zela, segregazioari aurre egiteko pauso bat zen hori ere bai, ereduak kentzea. Ereduak, eredu politika horrek ere markatzen du askotan, ere badaudela pertsona batzuek euskera daukatenak eta beste batzuei ukatzen zaiela, ez? Eta horretan, horrekin lotuta, eta notizia txarra zentzu horretan, eta notizia txarra ere bai ikustea, nahi dela jarraitu orain dagoen eredua, ez kontzertazio unibertsala, inolako baldintzari gabe, horrek ere eragiten duena da betikotzea orain dagoen sistema dual hori, alde batetik segregatzailea dena, eta beste aldetik eramaten duena sustangatzea batzuetan zera erligiosoak eta horiek, hori ere jendarteak esan zuen ez zuela onartuko lakorik, eta orduan notizia txarra. Baina hori horrela izan da,
ere, beste aldetik, eta hori ere komentatu nuen hemen, nik ikusten dut EAJaren barruko gerra baten ondorioa ere badela, ez? Norai Bildarratzek hartzen zuela, Bildarratzek nik ez dut zalantzan jartzen, benetan nahi zuela olako itun historiko horretatik abiatzea, eta susmoa daukat ere zentzu horretan honekin, lortu eskero, ze lortuko izango zen berarentzako edo bere departamenturako nolabait garaipen bat, eta horretan, teoria hori pertsona batzuekin partekatuta, eta izan daiteke ere bai, ez? Eta ez lortzearen ondorio bat ere izango dela, Bildarratzen porrota erakustea, eta beste pertsonak hor dauden, beste borroka batzuetan, beste pertsona batzuk ateratzea. Bai, nik uste, Arantzak egin digula argazki osoa, ez da, eta oso ondo egin da gainera, ze hainbat kontu ikutu ditu, eta gehienekin ados ondo igual inabalora batzuk egitea, edo zenbait gauzetan sakontzea. Eta lehenengoa da, ikustea zin izan den lege honen edo akordio hauen ibilbide osoa. Nola, sustengu zabal, alderdien sustengu zabal batetik, zen dugu aztu gai hau PSOE-ren baitan, Bilduren baitan, Podemosen baitan, eta baita ere PNV-ren baitan, polemikoa izan dela, oso polemikoa izan dela, eta hori ukaezina da, izan da iritzi bat edo bestea oso polemikoa izan da. Eta ikustea nola joan diren alderdiak deskolgatzen, baina deskuelgoiek ez dira izan hazikirako tentzioien gatik, bereziki, baizik eta alderdien arteko akordiorako borondate faltagatik edo beldurra, hainbat beldurren gatik, baina alderdien artean. Hau da, ez dut esaten Bilduren atzera pausoa izan denik bere barne mailan edo inkluso mugimendu sozialen kritikien gatik, que oso txikia izango litzateke. Baizik eta alderdien arteko harremanak gaiztotu direlako eta alderdiek hazikiran adostutakoa bertan bera utzi dutelako. Hau da, izan da gehiago parlamentoren baitan egondako trikimailu eta arazoengatik, ze kanpotik jasotako kritikengatik baino deskuelge hau. Hor, oso interesgarria da ere ikusten nola aldatu den diskurtsoa. Ze kritika nagusia, hasieran, segregazioarekin lotuta bai, baina publiko-pribatu binomio horretan kokatzen den. Seguruenik orain jartzen ditugu alderdien adierazpenak, eta kenduta Podemos, debate honetan oso aparte doala, eta, orokorrean, ikusten dugun nola mai gainan jada ez dagoen hainbeste eztabaidan publiko-pribatu hori, baizik eta ereduen garapena. Eta hor bai, urreltzeko, zer gertatu dana horrekin, urreltu behar dugu bai, zer indar korrelazio dagoen PSOE eta PNV-ren baitan, eta nora PNV-ren jeitziera eta PSOE-ren korakadak egin duen eragina, baina baita ere, oros interesgarria da, zer norako guda dagoen EAJ-ren baitan kontuan izan da Urkulluren segurenik azkenengo legegintzaldia izango dela hau, urte asko lusatu da. Eta momentuz ez dago ondorio, bere ondorengorik. Honek eraman gaitu, ematen zuen legegintzaldi honetan izango zen lege izarretako bat, azkenean izatea, del montón. Beste lege bat aprobatu dana, gehiengo simple batekin gobernuarena. Nik uste dut, gizarte bezala aukera bat galdu dugu. Ez dakitzi hasierako akordioa da oberena zan, ala esan oberena, baina akordio zabat bat zen, hobetu alzena seguru, eta geratu da erdi mailako lege edo reforma batean. Baina lehenengo akordio hori lortu zen in extremis ere bai, eta ja batzuek esan zuten gero ikusiko dugu, ja horrek ematen zigun zera batzuk, ez? Gero ikusiko dugu, batzuk esaten zuen, akordio bat, argazki hau egin behar dugu, baina nik ez dakit guztiak bazirela pres emateko negoziazio batean horrelako akordio bat utzi behar direla gauza batzuk.
irabazten duzu, baina galtzen duzu. Eta batzuek ez dakit nahi zuten zerbait galdu. Eta azken momentuan hori ez. Eta gero kontuan hartu behar da, lege hau egiteko, egin den prozesu horretan zenbat eragilek parte hartu duten. Zenbat jende pasatu den komisio horretatik, hezkuntza komisio horretatik, eta nola jarraitu dugun, eta oso aberatza izan dela egin den bidea. Nik uste dut pertsona batzuek, nik adibidez asko ikasi dut bide horretan, mesfidantzak mesfidantza, baina gauza batzuk ere nolabait jarri diran mai gainean eta ezin da atzera egin, segregazioari begiratu zaio, ze hori izan da leku arazo bat batzuek ukatu nahi zutena, baina orain momentu honetan eta horrek ere behartu du hezkuntza sailari neurri batzuk hartzera, eta hori eragileek lortu dute, eta pena da gero horrek ez eramatea legeari eta gainera marra gorri batekin. Jakinda, teknikoki ere jakinda, ereduek ez dutela euskalduntzen, eredu sistema honek behar dela euskeran murgiltzea eta gainera aberatza dela, eta beste aitzakiak ezin direnak eman beste hizkuntza batzuk aipatu, eta ikusten dugu beste hizkuntza batzuk eskuratzeko ere, pertsona elebidunek aukera gehiago daukatela, eta nolabait segregazioarekin lotuta, ere batzuek nahi diete pertsona batzuei ukatu euskara, eta nolabait hori oso larria iruditzen zaitez. Baina, bueno, hasieran ere kostatu zen, nik uste dut prozesua, eta benetan Neko Anderrek esan duen bezala, azkenean izango da lege bat, beste hezkuntza lege bat, ez dakit honek iraungo duen beste 30 urte, ez zer, bueno, aldatuko dituena gauza batzuk, baina benetan aukera galdua izan daiteke. Eta hezkuntzaz gabiltzala, EHUk atzokoan agerraldia egin zuten, eta hainbat datu eman zituzten. Horien artean, EHUk graduko kredituen 185 eskaintzen du euskaraz, baina gradu ondoetan soilik 125, eta gainera azken 10 urteetan soilik 107 handitu du EHUk euskarazko eskaintza hori gradu ondoetan. Bai, ikusten dugu nola aurrerapausoak eman diren EHUn euskarekiko, hori argia da, baina oraindik ere hutsune potolak geratzen zaie, bai gradu ondokoetan, baina baita ere, eta hor bai azpimarratuko nuke bereziki ikerkuntzan eta kontratazioetan zenbat puntu ematen duten, adibidez ingelesez egindako ikerketek edo publikazioek eta euskarazkoek, eta nola dagoen oraindik desoreka hori. Uste dute azken urteetan alde batetik graduei dagokionez, edo unibertsitate graduei dagokionez. Egon da, nola baiteko mundu guztiak egiten dituen ikasketa bat direnez, hau da, batxilergoaren luzapen bat denez praktikan guazen hau euskaraz eskaintzera, eta bestea dagoenez ja beste maila baten, bai ikerkuntza, bai gradu ondokoak, hau mantenduko dugu logika internazionalizazio logika horretan. Hau da, gure produkzio zientifikoa eskaintzen ari diogu ez Euskal Herriari eta Euskal Herritik munduari, baizik eta munduari ulertuta hori modu metafisiko batean internazionalizazioari, eta ez Euskal Herriari ikusita. Eta nik uste dut hori herri bezala norabiteko galera bat dela eta hankasaltze bat dela. Seguru nago urteekin zuzenduko dutela, eskaria gero eta gehiago, gero eta handiagoa izango da, unibertsitateko graduekin gertatu zen bezala, baina momentuz ere niretzat kolokan dagoena da EHUren logika bere ikasketak planteatzerakoan. Bueno, nik EHUko irakasle Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle moduan, esan beharra daukat, hasiera lehenengo puntua da, soilik EHUk, unibertsitate publikoak, eskaintzen dauka eskaintza zabala euskaraz. Ze batzuetan esaten dugu, kritikatzen dugu, eta
kritikatuko dute nola EHUn euskera ez dela eskaintza osoa egiten, baina beste euskal unibertsitate sistema deituriko horretan beste unibertsitatek askoz gutxiago eskaintzen dutela. Hau da, nolabait, gradua euskeraz egiteko, segurazki aukera bakarra, gradu askotan aukera bakarra dela unibertsitate publikoa EAen. Eta Nafarroko Unibertsitatean gutxiago dagoela. Baina, orduan, hori esan da, ze batzuetan, hori olako diskurtsoak esaten dugunean, jendeak esaten du, eske beste unibertsitate batzuk, euskaldunagoak dira. Ez, ze horretan, ez dira, ez da gradu batzuk eskaintzen, ez? Bueno, beste gradu batzuetan, behar bade bilbide zabalagoa daukate. Hori horrela esan da, egia da ez dela aurreratu asko. Eta zergatik ez dela aurreratu asko? Sistema honetan, sistema unibertsitatean, zer hori irakasle moduan edo ikertzaile moduan, egoteko Anderrek esan duen bezala, behar duzula publikazioak. Eta publikazioak kontuan hartzen dira parametro batzuetan eta dira inglesez egin behar direla, ez? Inglesez, normalean inglesez, orduan. Hori alde batetik, ez? Euskeraz eta inglesez egiten diran publikazio batzuk, baina euskeraz egindakoak batzuetan Unibaskek, hau da, dugu daukagu nolabait hemen neurtzeko gure merituak badago agentzia bat EAen, Unibaskek, ez ditu kontuan hartzen euskeraz egindako produkzio horiek. Eta estatukoak bai, niri gertatu zait, aurkeztea publikazio batzuk euskeraz, aneka agentzia Espainiar horretan, eta balio gehiago ematea EAen dagoen agentzia horretan baino. Ze izan dela, nik badaukat liburu bat euskeraz irratiari buruz, eta ez dago besterik. Eta orduan hori baloratu zuten beste leku batean, eta hemen, ezen gertatu, ez? Orduan, holako gauzak gertatzen dira. Gero, egia da irakaskuntzan, irakasle izateko behar duzula euskera izan, baina ikerkuntzan ez dela eskatzen. Eta badaudele, ikerkuntzan nabaritzen da, utxune handia dagoela, eta jende asko badaukala inglesa eta gaztelania. Eta orduan, ikerkuntzan badagoela gero eta gehiago produzitzen dela, produkzio bereziki gizarte zientziak ez direnak, segurazki euskera gehiago dagoela hizkuntzalaritzan eta gizarte zientzietan, produkzio gehiago, baina besteetan, nolabait ikusten dutelako euskeraz egin ezkero, esfortzu hori euskeraz egin ezkero, ez dutela izango gero aukera geratzeko irakasle moduan edo ikertzaile moduan. Orduan, horregatik gertatzen da hori. Gero, egia da, hobeto gaudela, gero eta euskaldunagoa dela EHU, nabaritzen dela eta egiten dela hainbat lekutan, eta ere bai zerbitzuetan, administrazio eta zerbitzuetan gero eta euskera gehiago dagoela, baina gero badaude ohitura batzuk ere bai. Eta ez da, eta jende askok, ikasle askok esaten dute, ni unibertsitatera heldu naizenean hasi naiz gaztelaniaz egiten. Eta etortzen dira, eta alderantziz oso gutxitan gertatzen da, baina pertsona asko etortzen direla leku ezberdinetatik eta ikasi dute euskeraz eta kuadrillanetan eta heltzen dira unibertsitatera eta ohiturak nahiko erdalduna dela ere ohituretan eta hori ere aldatu behar dela, ez? Orduan, esan da, euskaraz eskaintza handiena daukala EHUk, badago bidea egiteko eta nik esango nuke bagaudela hor pertsona asko horri egiten, bide hori egiten ikertzen, publikatzen eta eskolak ematen materialak egiten, baina egia da pertsona batzuentzat, hori bereziki karrera egin nahi duenentzat, euskeraz aritzeak askotan penalizazioa ekartzen diela. Eta hori ezin dela onartu. Eta nik epetzaren oso moderinean trampa bat dagoela datu horietan, eta da hautazkoen ikasgaiekin. Ze hautazko askok, gutxiengo batera ez direne zeltzen, aldatu behar dituzte gaztelaniara, gitziengo horian ditzeko, zeko gaztelaniaz dakien jende askoz gehiago dago, eta orduan esaten digute, klaro, kredituen 95%
euskaraz daude, claro. Baina batzuk joan behar dira, edo urtean zehar, urte baten euskaraz eman, urrengo urtean gaztelania, zoriozoikoa da, euskaraz gaztelania, edo pasatu behar dira gaztelaniara, edo euskarazko taldeak atzera botatzen dizkizute ez daudelako ikasle nahikorik. Hau da, datu horiek ere egia da asko aurreratu dela, baina tranpatzuak oraindik ere jarraitzen dute. Bestelako gai bati helduko diogu, izan ere Ekologistas en Acción taldeak 25 urte bete ditu, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Txapu Martin Urreta, Ekologistak Martxaneko kidea. Kaixo? Guardion. Beno, 25 urte bete ditu Ekologistak en Acción taldeak, hasteko zein egiten duzuen balorazioa? Bueno, balorazioa egine dugun ibilbidearen balorazioa oso positibo izan da. Gertatzen dena gaur egunean gure aurrean bizi dugun krisi ekosozialari aurre egiteko jarraitu behar dugula. Krisi honek alderdi asko ditu, baina gure egin beharra hortxe dago. Krisi honen aurrean gure ustez alderdi desberdinak dauz. Alde batetik bioanistasunaren, biodiversitatearen galera, baina beste aldetik gaur egunean dagoen materialaren krisia, materialen eskazia, krisi energetikoa, eta gero honen adibide holan potolo-potoloena da ezagutzen dugun larrialdi klimatikoa eta horrek dakarren muturreko fenomeno klimatikoa. Guzti horri erantzun behar diogu, eta guzti horri erantzuteko gure ustez amankomunean eman behar dugu. Erantzuna saretzen gauza txikiak egiten eta txikitik handira, baina gaur egunean sortzen ari den desoreka ez bakarrik naturarekin. Naturarekin gure ustez bakea egin beharko genuke, eta ez gara bat ere bakezaleak naturarekin. Baina eske pertsonen eta eskualden arteko desbardintasunak gero eta nabariagoa dira. Eta horregatik esaten diogu krisi hau krisi globala dela, eta krisi honi deitzen diogu krisi ekosoziala. Eta lelo txiki bat olan esateko moduan, nik esango genuke gure asmoa bizitzak duinak lortzea natura bizigarri batea. Gaur egun askotan egiten da berba bizitzak erdigunean jarri behar direla, eta guk uste dugu bizitzak erdigunean ipintzeko naturarekin azkenean baita ere bakea egin behar dugu eta natura bizigarria izan behar da. Hau da gure egin beharra eta hortan ari gara, eta saiatuko gara aurrera joaten. Eta jarraituko duzue gainera, bestetik gaur bertan Bilborako emisio txikiko eremuen proposamena aztertuko duzu, ezta? Zer duzu esateko horren inguruan? Bai, egia esan gaur daukagu hemen bai inguru bat, bai inguru horretan parte hartuko dute, honetaz hasi da apurtxo bat eztabaidatzen, emisio txikiko guneak, etorriko da gure kidea den Carmen Duce, gero baita ere Bilboko udaletxeko Ignacio Aldai, eta hemen Ekologistas Martxaneko kide bat baita ere hartuko du parte. Orduan gaur 7 herrietan, hemen Ekoetxean egingo dugu mahai inguru hau. Baina, apurtxu bat olan, honetaz, atara dugu olako txosten txiki bat, apurtxu bat udaletxearen proposamenak edo hori zalantzan jartzen. Azteko, hau Europatik datorren gauza bada, hemengo agintariak nahiko ganora bako moduan hartu dute hau, eta esan behar da, mobilidadeaz ari bagara, lehenengo planteatu behar da plan alternatibo bat. Honekin ez da nahikoa. Gu planteatu behar dugu mobilidadea zertarako nahi dugun, zelan nahi dugun. Eta horretarako lehentasunak eman behar ditugu. Eta lehentasunak dira guretzako oinezko esparruak, oinezko sareak egitea, gero bigarrena bizikleten egoera, bai
bidegorrietan eta bai errepidetan ziurtasunez mugitzeko, eta gero garraio publikoa gehien bat elektriko izan behar dela, bai trena, bai metroa, bai autobusa. Gero bestea, honetaz ikusten dugu udaletxeak egin duen proposamena da erdigunean Indautxu, Abando Ibarran egitea, eta hor badakizue kotxeak daukaten sailkapen bat, A eta B kotxeak ezin izango dira sartu, eta C, D eta E horrek bai, eta gero auzokideak ere aukera izango dituzte. Lehenengo esan behar dena da, apurtxu bat holan, deigarria da, hartu duten lekua Bilboko erdigunea izatea. Erdia, eta Bilboko erdigune horretan bizian jendeak dira, bere rentaren aldetik, nolabait esateko goiko esparrutan jarrita dauzena. Hor bakarrik planteatzen baduzu, haien esanetan hor da kutsadura gehien dauen lekua. Guk horretaz zalantzak ditugu. Ez dakigu zenbaki horiek nondik hartu dituzte, edo datu horiek. Baina, ikusteko dago. Baina, eta gero, hor, hori periodikoetan eta holan agertu da, espazio privilegiatu hori babesten bada, etxe bizitzen prezioak gora egingo du, eta orduan azkenean, nolabait esateko, berriz ere daukagu, aberatzak diren lekuetan, oraindik ere prezioak aberatzagoak edo garestiagoak direla. Eta zein izango da horrek inguruko edo aldameneko esparrutan izango duen eragina? Burura etortzen jako apurtxu bat, ota eta horrekin gertatu zena. Leku batean egiten duzu, holan trafikoa eta aparkatzeko araudi bat, eta orduan jendeak zer egiten du, ondora jun. Eta gero horrere gauza bere egin behar duzu, eta orduan, eta azkenean Bilbo osoa. Zergaitik ez dugu planteatzen modu alternatibo bat kontaminazioa jaisteko. Zergaitik ez dugu planteatzen hori beste modu bat gure hirietan mugitzeko. Bilbo ez da inaundia. Planak egin behar dira, guk esate baterako, auzo elkarteko jendearekin, lantzen ari gara oinezkoentzako sare bat, baina sare bat garantiekin. Ez oinezkoentzako esparru batzuk gero negozioak ipintzeko. Ez, sare bat mugitzeko. Guk azkenean nahi duguna da jendea mugitzeko askatasun osoz, ziurtasun osoz. Hori da gaur egunean daukagun erronka. Horretan ari gara eta hori da gure proposamena. Gaur ikusiko dugu mai inguru honek zer ematen duen, eta ikusiko ditugu zeintu diren hor agertzen diren proposamenak. Egia esan, orain arte Bilboko udaletxeak bakarrik egin du proposamena. Getxoko udaletxeak egin beharko luke, udaletxeak 50.000 biztanletik gorako udalerriak egin behar dute plana. Orain arte ezer gutxi egin da. Hau oso motel doa. Baina eske horrelako gauzetan, ez dakigu zergaitik, edo badakigu zergaitik, gure agintariak oso motelak dira. Bai? Bueno. Komisio txikiko eremuen proposamena aztertzeko, gaur 7:30 Ekoetxean azaldu duzun bezala, eskerrik asko Txapu Martin Urreta gurekin izatagatik eta hurrengora arte. Venga, zuei eskerrik asko, venga, egongo gara. Eta tamalez denbora barik gaitu gara. Beraz, eskerrik asko, beste behin ere, Arantza Gutierrez eta Eneko Ander Romero gurekin izatagatik eta hurrengora arte. Arte bai, pozer bat. Eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte. Kaixo, egunon, TRB gara, eta gure lehen lana kaleratu dugu, Electric Eyes, eta bideoklipa ere grabatu dugu, eta zuenean bizi musika saioan Hamaika Telebistan ikusteko aukera eskaini digute, eta, placer bat da. Beraz, espero zuen gustukoa izatea, eta animatzen zaituztegu saio hau ikustera. Eskerrik asko.